Kaixo, ongi etorriak azalera Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen bideopodcast honetara. Astero bezala ekarriko ditugu hona hainbat gai, eskualdeko gaurkotasuna lantzeko eta edizio bero honetan, bereziki beroa, bueno, hemen orain justo fresko gaude, baina beroa da nagusi Aiaraldean, baditugu bi ardatz, bat izango da Orozko, horretarako izango dugu Aingeru, Orozkoko zinegotzia, eta bestetik izango dugu Laudio Goikoa institutuaren edo ikastetxearen egoera eta horren nondik norakoak. Eta gehiegi luzatu gabe, orain, mintzatuko gara Aingeru Olabuenagarekin. Ze epe motzean badituzte hainbat erronka eta horren berri jaso nahi dugu. Eta hitza hitz, hemen daukagu Aingeru, zer moduz Aingeru? Oso ondo, arratsalde on. Ondo, bale, begira. Orozkori dagokionez, badaukagu gauza batzuk Orozkoko udalari dagokizkionak, baina badaukagu beste bat, ez? Fribasa eta Musanorteren fusio horrek ekarri duela, azpiegitura ekonomiko berri bat Orozkora, alkate Aitor Izak parte hartu zuen nolabait inaugurazio ofizialan edo, duela urte batzuk ikusten genituen hor obrak eta obrak, eta ez genekien zertarako ziren. Eta, printzipioz, bi enpresa hauek, ez, Musanorte eta Fribasak sortu dute han kate berri bat, eta printzipioz 100 lanpostuetara heltzeko asmoa daukate. Ez dakit zuek tokiko erakunde gisa ziurrenik izan duzue prozesu osoaren berri, ez dakit zer aipatu dezakezuen horren inguruan. Bai, esateko dekogu, Campo Redondo Sibrasa Ugasabaren iniziatiba bat zen, eta enpresa berri honetan, bi adar dekoguz, alde batetik, Kanaria Uharteko, platano produktorea, kalitate handiko platanoak direz, eta gero bestaldetik dekogu, Fibrasa, ez? Produktu banatzailea, logistika handia daukon enpresa bat da, eta, claro, gure ikuspegitik begiratute, Orozkon holako enpresa bat edukitzea pozgarria da. Azkenean lanpostu asko eraikitzen direzelako, da nire ustez, testuinguru honetan, murgildurik gauden protagonista guztientzat, interesgarria da, ez? Ere esateko, enpresa berri honek euskal gobernuaren finantzaketa izan dauela, da poztasunez, hartzen dugu. Azkenean prozedimendu luze honetan, murgildurik egon gara, badakigu nola izan diren, pausuak, obrak egitea, eskaerak eta oso pozik gaude, bai. Eta orain, eremua erabat aldatuta, zuen teilatuan daude hainbat lizitazio, ez? Obra pilo egiteko, uste dut, erronka handia daukazuela, Bai, ez? erronka oso polit bat daukagu aurretik, alde batetik ja gaude, futbol zelaiko aldagelaren erreformaren amaierarekin, lizitazioa ja amaitu egin da, eta lizitazioaren irabazlea, enpresa irabazlea, plenoan baieztatu behar dugu, nola obra, prezio handiko obra bat den, plenoan baieztatu behar da, eta enpresa irabazlea da Orlasa deituten da, da 900.000 euroko obra bat da, eskatu, emon dozkue 25.000 euroko subentzioa diputazioak, da orain eskatu dugu barriz, 250.000 euroko beste subentzio bat, pixka bat gu ere babestu ahal izateko, ez? Uste dugu premiazkoa zala, adibidez emakumeak futbol zelaian aritzen ziren emakumeak ez zutelako aldagelarik, erropa eta aldatzeko, da premiazkoa iruditzen zitzaigun, aurrera eramatea, ez? Gero ere dekogu, frontoiko itxiera, honetan bi lizitazio desberdin dugu, bata proiektuaren lizitazioa. Azkenean egurrezkoa Egurrezkoa, bai, egurra irabazi zauen, baina kantitate handiagatik. Eta bai, murgildurik gaude lizitazio horretan, azkenean, hau, jendea ez dago jakin behar, baina administrazio publikoko kontratuen legeak esaten dau, 15.000 euro baino luzea, baino handiago den zerbitzu bat lizitatu behar dala. Orduen lizitazioan gaude, da hirugarren gutunaren irekiaran murgildurik ez. Da hemendik gutxire ja, jakingo dugu nor izango den proiektuaren irabazlea, da 2 hilabete izango ditu, proiektua aurrera altxatzeko. Eta gero, proiektua ja, eginda dagoenean,. Egin behar dugu obraren lizitazioa, eta berriz ere, ba hori, epeak oso luzeak dira, da azkenean, ba, pentsetan dugu hasiko garela abenduan, obrarekin, dena ondo joaten bada. Gero ere aipatzeko dekot, ba hori, eskolako jantokiko erreforman, hasiko garela, bakarrik falta jaku akta de replanteoa sinatzea, da sinatu dekogunean, ba, ekainaren amaieran edo hasiko gara obrarekin. Legegintzaldi honetan, 500.000 euro inbertitu dugu eskolan, 20 urte zeramatzan eskola ja zaharkiturik, da bueno, gure ustez, ba, inpultsatu behar genuen hori, da aurrera eman dugu. Da gero ere dekoguz, ba, aipatzeko, ba, jubilatuen etxeko bainugelen lizitazioa, ere, ba, prozedimendua pixka luzea izango da. Gero ere Jauregiatik San Martinera doan errepidearen erreformaren lizitazioa, Mantzarragako errepidea, eta hainbat zubi dekoguz Orozkon lizitatzeko. Uste dut, ba, legegintzaldia amaitu aurretik, aurrera eman behar ditugun proiektuak direla. Azkenea herria txukuntzen ari gara 4 urte honetan, eta, ba, bueno, eginda jartzeko, ez, holako zeo zer, ba, pozgarri izango litzateke. Ez duzue diru asko utziko, kutxan. Erre bada. Eta, zuek egingo duzue aurrera, baina beste batzuek ez dute egingo aurrera. Adibidez, Arabako Foru Aldundiak, epaileek ezezkoak eman dizkiete Mendi, Feroska bat eta Larragorriko zentrale eolikoei. Ez dakit ze balorazio egiten duzue, zuek ja bere garaian esan zenuten oso kritikoak zinetela egitasmo horiekin, behin administrazioak eta epaitegiek ere zuen, jarrera babestu dutela, nola hartzen duzue erabaki hori? Bueno, gu positibotzat hartzen dugu, ez? Ba, bidean batzuk aurkitzen ari diren eragozpenak eta oztopoak, ze azkenean, ba, bueno, prozedimendu honetan ez daude gugaz ezertarako kontatu, gure aburuz sentitzen gara zapalduek moduen, da azkenean, ba hori, ba orain eskatu dozkue, alegazio batzuk presentatzea, eta bueno, ba, informe teknikoak ari dira, Orozkoko udalan egiten, presentatzeko, ez? Da azkenean, ba, gu dekogu Bizkaiko Foru Aldundia begi artean, ze bere informe tekniko juridikoak esaten daurie gure legeak ez direla errespetatzen, bueno, Bizkaiko legeak, ez? Holan urbanismoko legea, ingurumeneko legea ez direla errespetatzen, da, ba, kontuan edukin behar direzela, ez? Da hori, ba, pixka bat guretzat tamalgarria da, izan duten papera, nola, bueno, zapalduak izan gara, eta, prozedimendu hau aurrera eramateko erabili dituzten moduak ere, ba, pixka bat itxusiak izan dira. Horregatik, ba, bueno, ba, positibotzat hartzen dugu eragozpen hauek, da, bueno, nire ustez eta jendearen nahia da, ba, prozedimendu hau aurrera ez ateratzea, da nik pertsonalki ez dut ulertuten nola Orozko da babestu beharreko paisaia, babestu beharreko paisaia moduan deklaraturik dago, ba, Euskal Gobernutik eta ez dakit nola, ba, babestu beharreko paisai batean, ba, horrelako parke eoliko bat gauzatu ahal den, ez? Hori ja erantzuna ez da, ez Ez dago zuen teilatuan hori. Eta, energia berriztagarriak, alboratu gabe, badaukazue martxan komunitate energetiko bat, ez? Bai, komunitate energetikoaren barruan, ba, Orozko sesio bat dauko, badekogu ja estatutuak eraturik, asoziazioa dekogu, bueno, kooperatiba dekogu eraturik, 30 piku pertsona parte hartu daurie, da momentu honetan gaude subentzioak bilatuten, ez? Azkenean plaka jartzeko Andra Mariko etxean, da polikiroldegian, da hori, ari gara subentzioak bilatuten, gero ere, hegoaldeko etxe bizitza danak ez direz, eraikin, ez daude eraikita, orduen ezin jakie faktura pasau guztiz, hor bizi direnei, orduan, ba, fakturaren parte handi bat, Orozkoko udaletxeak hartzen dau bere gain, momentuz, gero etxe guztiak ja eraikita dauzen arte, da hori momentu honetatzean, ba, momentu honetan, ba, martxan jartzen ari gara kooperatiba hau, eta, bueno, azkenengo Orozko gaurren, aprilako Orozko gaurrean, ba, egin genduen hola kanpain berri bat, ba, jende apuntetako, da 33 pertsona apuntatu direz, da, bueno, gu legegintzaldian esan genduen, ba, energia berriztagarrien alde, gaudela, eta, bueno, komunitate energetiko polit bat eratu dugu, araudia errespetatuz, eta Badakit hori zer den, administrazioan lan egiten dut eta badakit zenbat lan egin duten Orozkoko teknikariek, informe teknikoak irakurtzeko, osatzeko, eta bueno, egon behar dira egun guztietan boletina begiratuten, arau juridikoa begiratuten, eta bueno, hemendik esker mila emon Orozkoko teknikariei, ze, bueno, komunitate polit bat eratu dugulako. Eta amaitzeko, eta erabat, gaia aldatzeko, San Antolinak, martxan dituzue gutxienez antolakuntzari dagokionez, eta gainera uste dut pare bat titular on utziko dizkiguzula, ez? Jaiei dagokionez. Bueno, otsailean hasi ginen, ez, jai batzordean, bertan, aukeratu egiten da Orozkon zer egongo dan, betiko moduen, noski Aiaraldeko jendeari gonbidapena luzatzen die Orozkora etorteko. Da, bueno, aurten bi kontzertu nagusi dekoguz, zapatuen Zea Maiz dator, Zea Maiz, bueno, talde oso polita da, ez? Importantea Euskal Herrien, da azken urteetan, ez dakit zergatik, ez da aukeratu edo ezin izan direz etorri, da, bueno, legegintzaldia bukatu aurretik, espinita hori kentzea, poztasun, dakarkit, ez? Eta gero ere esan behar dut, hori, barikuen berakatze eguna dala, egun oso handia. Berakatze egun bikoitza, orduan, esango Berakatze egun bikoitza, gainera ostirala izanik ba gehiago. Así que, eta hori, egune amaituteko, bozkatu zen jai batzordean Henry Mendez ekartzea. Ole, nobedade oso potoloa da, eta, bueno, espero dut, jende guztia, ondo hartutea, da festa giro paregabea egotea Orozkon. Ederto, bueno, mila esker, daukazue gehiago. Bai, falta jaku hori, zapatuko azokaren Ui, egia da, barkatu, ez dugu galdetu, ze gainera, honi buruz galdetu nahi nizun, ze azoka aurten bi plater nahiko potolo ditu, ez? Alde batetik azoka bera eta gero Bai. Kontzertua, ez, barkatu kontzertuak, pilota partidua. Pilota partidua. Bueno, legegintzaldi honekin, ez? Honekin hasi zan, azoka hau, herritarren ekimena da, bai, herritarren ekimena izan zen, da uste gendun, lehen sektoreari aupadatxo bat emotea, interesgarria zala, da hori, dekogu alde batetik mendiko zaldien txapelketa, da beste aldetik dekogu, azpigorrien txapelketa. Da gero dekogu, astoen ahuntzen da ardien esposizioak, da egongo da azokea betiko moduen, da gero arrastien dekoguz pilota partiduek, jokatuten dau jaka, Amianoen aurka, San Ferminetako aurre kanporaketan, da gero, lehenengo partiduen dekogu Laudioko Arkaitz Ezkuza, nire lagun handia, eta Amurrioko Iker Larrazabal, da, bueno, pilotari oso oso onak biak, eta kartel polita dekogu Orozkon. Eta gero ere amaitzeko, hori, errelebo generazionalaren inguruan esan dezaket, hori, diputazioa ebazpena aterako dauela, da martxan hasiko garela berriz, lehen sektorearen errelebo generazionalarekin. Badakigu Orozkon lehen sektorea, ez duela hainbesteko pisua iraganarekin konparatuz, baina bai erreleboaren kontuarekin eta, azokaren kontuaren inguruarekin, kontuaren, inguruari lotuta, tradizioa, kultura eta gure egunea, gure egunak, mantendu nahi ditugu, ez? Pixka bat ikuspegi romantikoa da, baina hola da. Eta ñabardura txiki bat, Orozkoko azokan, eskualdeko beste azoketan bezala, ezingo dira, behiak jarri, bueno, dagoen epidemia mehatxu horren ondorioz, baina aipatu duzu, ez, egongo direla, zazpigorriak, izango dituzuela zaldiak, egongo dira beste urteetan ere beste animali mota batzuk ere untxiak, oiloak eta bar, eraman direla, orduan beteko dela, ez, hegoaldeko zati hori beteko dela. Danetarik egingo dugu Orozkon. Ederto, orain bai, ea ez dudan beste galderaren bat jaten, mila esker, Aingeru, gurekin etortzeagatik, eta, bueno, titular horiek ere uzteagatik, eta laster arte. Eskerrik asko. Eta orain, esan bezala, Laudio Goikoara begira jarriko gara, eta, bueno, pare bat gonbidatu izango ditugu horri buruz mintzatzeko. Eta, bueno, orain Orozkoko jai giroa utziko dugu atzean, eta, bueno, beste jai giro batean sartuko gara,. Ze ere apur bat bilakatu da errepikakorra eskualdean, urtero daukagu honelako zalapartaren bat. Eta hitz egingo dugu Laudio Goikoa ikastetxeari buruz, zehazki horretarako bi gonbidatu izango ditugu, Matxin Intxausti Laudio Institutuko irakaslea, eta bestetik Jone Bat, Laudio Institutuko guraso elkarteko kidea. Eta biekin, hitz egingo dugu berriki borrokarako prestutasuna azaldu dutelako. Orduan, kaixo Matxin, kaixo Jone, zer moduz? Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin hori, ez, azaldu duzue Laudio Institutuko komunitate osoa, goikoa, behekoan, aipatu dezakegu nahi dugun moduan, borrokarako prest zaudetela, zergatik borrokarako green hori? Bai, sí. Ba, orain dela, bueno, apirilaren amaieran, delegaletxeatik deitu zuten Laudioko Institutuko zuzendariari esanez, Laudio Goikoko eraikuntza itxi behar zutela. Eta hortaz, goian dauden ikasle, irakasle guztiak behera joan behar zirela, baina ez guztiak. Alde batetik goian, igual azaldu beharrekoa da, dagoela FP bat, estetika eta apaindegiko FPA, badago zigelako ikasleak, eta hori, eta jaitsi nahi dituztela zigelako guztiak behera, eta F P-koak, ez dakigu nora joango diren. Hori da arazoa. Osea, horretaz, claro, beheko eraikuntza masifikatuta dago dagoeneko, 800 eta piku ikasle daude, eta pasa den urtean arazo hau zela eta, ja, barrakoi bat jarri zuten. Orduan, ondorioa bazen ere beste barrakoi gehiago jartzea horret, eta arazo gehiago. Baina, bueno, azalduko ditugu gero. Bai, eta adibidez, gehitzeagatik baita, osea, zergatik borrokara, ez da, osea, nik uste dut eskualde honetan ere garbi ikusi dela, nolabait, gustatzen ez zaizun neurri bat dagoenean, aukera bakarra antolatzea, nolabait gutxienez behintzat inplikatuta gauden guztiok batu eta nolabait, protestara jotzea izaten dela biderik egokiena, lortzeko benetan, eskatzen dugun hori eta orain, aurreratuko dizuguna. Eta, bueno, aipatu duzue, daudela hor inkognita handiak, ez? Ez dakizue zer gertatuko den lanbide heziketako jende horrekin, zigako jendea nora joango den zehazki, eta gero badaude ere beste egoera batzuk, ez dakit honekin harremana duten edo ez, jende bat geratuko dena plazarik gabe, zeintzuk dira neurri horiek eragingo dituzten, kalteak eta albo kalteak. Bai. Gauza da, zigelako ikasleak 18 direla, matrikulatuta aurten, jetxi behar direla printzipioz, hori esan ziguten, beheko eraikuntzara, baina goian beraiek badituzte eta behar dituzte bere egoeragatik, hainbat babes. Badituzte gela desberdinak, badituzte regulatzeko gelak, eta orduan hori beheko eraikuntzan ezin da lortu. Esaten dugulako, ez? Badago, ikasle asko, ez dago lekuak, beheko gelak oso txikiak dira dagoeneko, zatitu da liburutegia, espazioa beheko eraikuntzarena, bagaude eskatzen 2010etik. Orduan, hori da, alde batetik, goiko ikasle horiek, zigelakoek, ez dutela izango behar dituzten gauza guztiak eta bere egoera ona izateko behan. Hori alde batetik. Bestetik, jartzen badute barrakoi gehiago, beheko ikasle horiek patio gutxiago izango dute, masifikatutago egongo gara behan, eta hori ezinezkoa da. Eta beste alde batetik ere, eta seguraski ahazten dudala zerbait, badaude bi ikasle, badau halako eszedentzia adinagatik eskatu daitekena zigelan, maiatza aldera esan ziotela hurrengo urtean ratioak direla eta, ezingo direla zigelan egon. Maiatzan, zuk ezin duzu eskatu beste leku bat joateko, beteta daudelako delegaritza. Ume horiek, ikasle horiek, etxean geratu beharko dira urte batez gutxienez, bere egoeran berezia. Azken finean, zikela ez dakit badakizuen zer den, baina daude behar bereziak dituzten umeak. Batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina goian badituzte, eguneroko bizitzarako, ikasteko modua. Badaukate sukalde bat, badaukate baratza, badaukate gela bat, ohe batekin, armairu batekin ikasteko nola egiten den hori, independentzia hori lortzeko. Ama batzuk kontatu zidaten bere, seme baten kasu konkretu bat. Lortu duela goian egonda komunera bakarrik joate. Ez daukalako beldur. Bera badoa komunera lasai, bera bakarrik. Behera jaisten badugu ume hori, hori galduko du. Eta beraien hitzetan, ama eta aiten hitzetan, gauza da, lortuko dutena da medikatzea gehiago. Eta hori ez da. Desregulatuko dute. Niretzat desregulatu hitza da oso garrantzitsua honetan. Nahi dugu ume ikasle horiek behan egotea herri erdialdean? Bai, noski, baina eraikuntz egokitu batean, duin batean. Guztiokin, bai, baina eske Laudioko beheko institutoa bada 18. mendekoa. Horrela da. Horrela da. Eta horiek dira arazo nagusiak komillen artean. Bai, osea, laburtuz igual baita, osea, gehitzeagatik, eta, sintetizatzea, osea, bi arazo daude, osea, zuk aipatu dituzun bi ikasle horiena nolabait izan daiteke borroka edo beste, baina, ba, igual komunikabideetan da entzun ditugun Laudio Goikoaren itxieraren kontu hori dator, esandakoa, ba, eskatu duelako Eusko Jaurlaritzak, bera ixteko, arrazoi batzuk ikusi dituelako, beraz horko, nolabaiteko ikasleak, berkokatu beharra daude, eta hasiera batean behintzat, Eusko Jaurlaritzaren edo Hezkuntza Delegaritzaren hasierako proposamena izan da ZIG-gela, hau da, 18 ikasle horiek, Laudio Beko institutora jaistera, bertan modulo edo beste, barrakoi bat jarriz, eta bertan, beraien, jarduna eginez. Baina, Jonek ondo aipatu duen bezala, F P-koak ere tartean badaude, horientzako oraingoz ez dago aterabiderik, eta orain ikusiko esango dugun bezala ere ez gara, ados, ez da Jonek ondo azaldu duen bezala ez gaude ados, ez zigela, beko institutura ekartzearekin, ba, aipatu dugun bezala, behar konkretua dituztelako zigelako ikasleak, eta institutuan, ba, behar horiek ez liratezkeelako asetuko, eta bestalde ja dagoeneko badagoelako horrelako masifikazioa, badagoelako, arazoa badagoelako espazio faltagatik, eta honek nolabait areagotuko lukelako arazo hori. Bai, F P-koek barkatu, eske F P-koekin badago, ez ditugu ahazten. Gauza da, delegaritzak ahaztu dituela. Osea, lasai egon, berkokatuko ditugu, ekainean gaude ia, eta ez dakite non egingo duten hurrengo ikasturtea. Matrikulazio epea zabaldu zenean eman zuten berri hau, beraz, ziur aski jende askok, nik ez nuke nire seme alabak matrikulatuko itxiko duten leku batean. Orduan, F P-koek dira, daude, horiek bai daudela limboan ere, eta ez ditugu ahaztu nahi. Eta gero, aipatu duzue, alde batetik itxieraren kontrako mobilizazioa edo diskurtsoa, eta bestetik badago beste kontu bat dela zuen aldarrikapenak, apur bat lotuta institutuaren egoerara, ezta? Hori da. Bai, Euskal Eskola publikoa ahaztuta dago, institutoa barne, inbertsioa behar du, badaramagu ez dakit zenbat urte entzuten espazio arazoa konponduko dela jaiotze tasa behera joaten den momentuan, ematen du behera egin duela, baina ez dakit zenbat urte itxaron beharko ditugu espazio hori ikusteko institutoan. Eta nahiz eta espazioa ikusi, eraikuntza ez baldin badago bere egoeran, ez badugu inbertitzen, hemen beti dago dirua perditu. Ez baditugu gauzak konpontzen eta ez baditugu espazio horiek egokiak egiten, institutuan badaukagu halako, zementozko patio bat, tristea baino tristeago. Eta iturria jarri dute aurten. Eta gelak hori esan bezala, liburutegia zatitu dute, laborategiak galdu dira, badaude gela batzuk, goiko pisuan, L forman eta ezin dira dela ia klaseik egon, badaude 30 gradutan edo 35 gradutan orain, Bilbon ikusten ditugun bezala, ba, halakoak Laudion badaude ere. Orduan, gure aldarrikapena da, bai, honako larrizko arazoa konpondu behar dugu, baina arazo garrantzitsua da inbertsioa behar dugula Euskal Eskola Publikoan Aiaraldean. Eske Aiaraldea, Araba izango ez balitz bezala. Dago. Bai, nik uste, esango nuke baita, claro, gu aste honetan konstituitu gara pixka bat, asanblada borroka talde moduan. Orduan, egia da aldarrikapenei dagokienez ere oraindik fintzeko gaudela. Oraingoz, ba, kalean atzo adibidez kontzentrazioan atera genuen pankarta izan zen barrakoirik ez, soluzioa orain. Osea, batez ere, puntu zentrala da, arazo bat dago, hau da, badirudi, itxi nahi dutela, Laudio Goikoaren eraikina, eta beraz, berkolokatu behar direla, ikasleak, beste zenbait tokitan. Orduan, hori hala bada, hau da, benetan gaizki baldin badago eraikina, guretzat soluzio egoki bat da ikasle guztien eta hezkuntza komunitateen beharrak, erantzungo dituen eta asetuko dituen, soluzio bat. Ez dena, zigela, beheko institutura ekartzea, eta beraz hori transformatzen da barrakoi bat gehiago izatean. Orduan,. Nolabait, konsigna nagusia, bari, soluzioa da orain arazo honi eta soluzio horrek izan ditzala bermeak, ba, bueno, hezkuntza komunitatea dituen beharrai erantzuteko. Eta hortaz aparte, ba, bueno, ba, orain, pixkanaka ere hor dago, ba, Jonek aipatu duen auzi hori, ez da? Osea, hau ez da, bueno, kasu aislatu bat, edo, interesgarria izango zen zergatik hezkuntza publikoetan, gertatzen ari diren horrelako, kasuistikak, ez da? Ba, inbertsio falta bategatik, nolabaiteko borondate politiko falta bategatik, ba, kalitatea jaistea eta horrelako ikusten adierazpen ezberdinak gertatzea. Gero, heldu diezaiokegula, galdera horren erantzun posibleak zein diren eta, ba, erantzuten aber zergatik gertatzen den hori hezkuntza publikoan. Bueno, pues, zuen ustez zergatik gertatzen ari da hau hezkuntza publikoan? Ba, ez dut politikoen, ez dakit. Azken finean, guztia dirua, ez dakite eskola publiko txikiekin gehien bat gainera, amaitu nahi duten. Egia da, adibidez, Laudio Institutotik, proposamen bat egin zela delegaritzan FP gehiago izateko eta honela inbertsio gehiago izateko, eta argi utzi zuten, inbertsio horiek, hiriburuetan egingo zela. Egia da, Aiaraldean ere borrokak, izan ditugula eskola txikiak itxi nahi dutelako, eta urtero zuk esan duzun bezala daukagula bat, bai Areta Herri Eskolako 2 urteko gela itxiko ixteko asmoa, Lamusako eskolarekin, orain institutoa, nire ustez pribatizatu nahi dute guztia, bere onerako, eta hori da nire iritzi propioa, eh? Ez naiz sartuko bere alorretan, ze igual egon gaitezke hemen hamarrak arte. Bai. Egia da meloi handi bat dela eta, aipatu dugun talde horretan, konstituitu berrien talde horretan oraindik ez dagoela irakurketa propio hori, baina iritzia emate aldera ere, nik bat egiten dut Jonerekin, eta nik uste dut, ba, ez dakit, gobernu honek, eta, bueno, ba, orokorrean mundu mailan ikusten ditugun gobernu guztiek nolabaiteko hezkuntza eredu bat planteatzen dute, ezta? Eta hezkuntza eredu horrek pixka bat planteatzen duena da, ba, nolabaiteko hiru mailako hezkuntzak eskaintzea eliteari eta, ba, bueno, gure, jauntxo hauen seme-alabak, ba, eskola frantses, eskola elitezko eskola bat eskaintzen da, ba, gizarteko sektore oso zehatz bati, eta hortaz aparte dago, ba, nolabaiteko itunpekoaren, beste eredua, ez da? Ba, pixka bat, ba, errenta gehiago daukan, gizarteko, jendarte horrek, ba, aukera dauka, ba, nolabait beste, hezkuntza eredu baterako sarbidea ematen da itunpekoarekin, eta bukatzeko egongo litzateke, ba, pixka bat hezkuntza publikoa, ez da? Ba, nolabait, ba, horrelako errenta, ez duten, jendarte batei bideratzen zaion hezkuntza bat. Nik uste dut, ba, gaur egungo gobernuetatik, ba, apostu egiten dela horrelako, hezkuntza eredu batera, eta ikusten ari gara, ba, nola, zea publikoa, ba, ikastetxe publikoa geratzen ari den, ba, presupuestoa badago, baina hor, ba, hor datuak analizatzerako orduan eta hor asko tranpeatzen da, ez da? Eta, ba, sakon ikusten baditugu presupuestoa nola bideratzen diren, egia da hor dagoela opakotasun handi bat, diru hori nora joaten den, eta hori oso zaila da ikertzea, eta, bueno, ikustea besterik ez dago, ba, gaur egun gure ikastetxeetan ere nola, ba, dirua bideratu duten, ba, kamera jartzera, mikrofonoa jartzera, edo horrelako pantaila digitala jartzea. Eta benetan, ikusten dugu, ba, beste zenbait, alor, horrelako hutsune bat, daudela, eta alor horiek, ba, hutsik uzten direla. Orduan pixka bat hori traketsa azalduta, hola. Aipatu duzu, ez da lehen aldia, bueno, eta hainbat borroka egon dira, hezkuntza publikoaren alde, eta beti, hor nolabait, bitartekaria izan da ordezkaritza. Oker ez bagaude, gaur bertan bilera bat egon da, asko aldatu daiteke egoera bilera, oraindik ez dakigu, ez, ze esan duten, asko aldatu daiteke zuen borroka edo... Aldatu daiteke gure borroka, lehen esan bezala, nik uste dut bi iturri ditugula, bata da, larrizko egoera hau konpontzea, Laudio goikoa ixtearen eta gelaren, aldatzea eta F P-ko ikasleen aldatzea konpontzea, hori da larrizkoa, eta gero badaude gauzak garrantzitsuak. Borrokan hasi gara, eta jarraituko dugu borrokan inbertsioaren alde. Orduan, espero dut, ni optimista naiz, eta espero dut gaurko bilera eta gero, adostasun batera delegaritzak eta udalak heltzea. Egia da, lehengo egunean, Ogegen egon ginela Aintzane Arreserekin bilduta, eta nire ustez eta hau nire hitzetan, uste dut inprobisazio hutsa egiten ari direla. Eta nik espero dut gaurko bilera eta gero, berri onak kominen artean beti, izatea, eta konponbide bat topatzea larrizko egoera honi. Baina esan beharko dugu borroka ez dela gelditu. Hasi gara, makinak jarri dira martxan, eta ez dugu amaituko. Behar dugu Laudioko instituto eta eskola publiko guztien berrikuntza, inbertsioa, dirua, gogoa, lana, behar dira gauza asko. Euskal eskola publikoa, ez, baina ez bakarrik, beitu, gehituko dut polikiroldegia Laudion. Ahaztuta dago. Goiko, Ellakuriko igerilekuak. Gauza publiko guztiak ahaztuta daude. Zergatik? Ez dut ulertzen. Borroka hasi da. Bakarrik esan dezaket hori. Bai, nik esango nuke baita, osea, gaurko bileraren ondoren, bi egoera daude. Alde batetik, ebatzi beharko dute beraien artean, a ber benetan eraikina ixteko baldintzak betetzen dituen edo ez. Nolabait horri, ematen zen erantzunenen arabera frente ezberdinak irekitzen dira. Ikusten badute azken batean, ba, eraikina azkenean ondo dagoela eta, ba, nolabaiteko borondate bat dagoela, dauden, hutsune horiek, diruz, inbertsio bitartez eta obra bitartez soluzionatzeko, hemen arazo konkretu hau ebatziko litzateke, hau da, berkokapen horren beharrik ez litzateke egongo eta denak jarraituko luke, aurreneko kurtso beretik, nahiz eta berak aipatu dituen bezala beste hutsune pila bat egon. Baina nolabait galdera horren erantzuna ezezkoa da, bera, hau da, eraikina gaizki baldin badago, hor meloi handi bat irekitzen da, eta, ikusi beharko dugu aber ze aterabide ematen dioten. Guk garbi esan dugu, guk, marra gorri bat daukagu, eta hori da, ez, ba, bueno, ikasleen beharrak asetze ez dituen, proposamen bat ez dugula onartuko, eta gure ustez ZIG gela, konkretuan hitz egin da, ZIG gela, Laudio Institutuko beko eraikinera eramatea, marra gorri bat da, ez duelako ikasleen beharrak betetzen, eta horrek ekartzen duelako modulo edo, zera, prefabrikatu, gehiago jartzea. Orduan, alde batetik hori marra gorria, eta beste aldetik zer gertatzen da, FP, ikasleekin. Orduan, uste dugu, bueno, ez dakit zerbait gehiago, erantsi nahi duzuen, egoera honi? Ba, nik uste dut, aipatu ditudan erantzunen arabera guk ere, modu batera edo bestera jokatuko dugu, esandakoa. Asetzen bagaitu proposamenak, ba, soluzioa neurri batean ikusten badugu iritsi dela, ba, bueno, hasi bezain pronto itxiko dugu, esaten dan bezala pertsiana, baina erantzuna ez baldin bada, gustukoa, ba, bueno, ba, adi egoteko, aurrera begira egingo ditugun deialdietara, ba, bueno, jarraituko dugulako soluzio duin baten, bila, auzi honen inguruan. Ni bakarrik, gehitu nahi dut ez dugula ahaztuko Euskal Eskola publikoa, badakin, gurea dela, herri ona eta herri batek defendatu beharko luke beti publikoa den guztia. Hori da guztia. Ederto, ba, mila esker Jone, mila esker Matxin. Itxarongo dugu zuen hurrengo mugimenduak, horren Bai. berri emateko, eta, bueno, Aiaraldean badakizue, ba, bueno, egingo diogula jarraipena. Mila esker, eta esango dut, ea ez den beharrezkoa, beste elkarrizketa bat, gutxienez goikoa ikastetxeari buruz. Edo berri onak kontatzera etorriko gara. Bueno, edo berri onak, ba, bakizu berri onak askotan ez direla albiste, tamalez. Ba, bai, bai. Baina, bai, espero dugu berriro gurekin egotekotan, ba, izateko, azaltzeko ze irtenbide topatu duzuen. Mila esker zuei. Mila esker eta laster arte. Bai. Eta, bueno, ba, gure ikusleei gogoratuko diegu, ba, asteburu hau ate joka daukagula, izan dugu Aingeru apur bat, azokaren berri ematen, baditugu beste ekintza batzuk ere, agendan, eta nola ez, eskualdeko gaurkotasun osoa jasoko dugu ere albistetan. Besterik gabe, gogoratu aiaraldea.eus webgunean daukazuela informazio hori guztia, eta hurrengo astera arte, ba, hemen egongo gara, azalera bideo podcastean berriro.